Binetan, batzuk galdetu zuen galderetatik laugarren ariketa zelan doan azalduko dizuet. Principios, esaten dau, idem fx sinu basati x eta gx batken sinu basati x funtzioekin. Hau da, aurrekoan egiten dana, edo eskatzen dana, saiatzea egiten hemen. Zer da aurrekoan eskatzen dana? Jakinda bere definizio eremua dala erreken 0, ea posible dan definitzea hemen k-balio bat emon x-a 0 danean funtzio hori jarraitu izateko. Orduan, guk zera dugu egin hemen? Jarraitua izaten behartu kalkulatuz zenbadan f0 dala k eta limitea x 0 danean sinu basati x kalkulatuz. Hau da sinu infinito. Ze basati 0 infinitora da. Sinu infinito edo sinu minus infinito eskumatik edo eskerretik. Eskate harini izan naz, infinito, goratu infinito hau plus edo minus izango dan, plusetik egiten badugu plus infinitora doa, eta gero limitea eskerretik sinu basati x dala sinu minus infinito. Sinu infinito eta sinu minus infinito ez dira existitzen. Zertxik, sinu funtzioak egiten dago lan. Holan doia. X-a infinitora doanean, jarraitzen da berrepikatzen bat eta minus baten arteko balio guztiak, beraz ez da gelditzen lekuren batean. Beraz, hau ez da existitzen. Beraz, ezinezkoa da. Ezin da bihurtu. Jarraitua, sinu basati x funtzioa, x0 danean balio konkretu bat emonez. Ez dakit ulertu da. Espero baietz. Segatzen da, bigarren funtzioarekin, batken sinu bat zati x, gauza bera. Zertxik, limitea izango zen batken sinu plus infinito edo minus infinito eskumatik eta eskerretik, eta sinu plus infinito. Barkatu. Nabil egiten, eta desastre bat azkenegotan. Limite hau, eskumatik, gogoratu hemen parentesiak ipini behar direla, kenketa batuketa bat badago limitearen barruan, da bat ken sinu plus infinito. Plus infinito, sinu plus infinito ez da existitzen. Beraz, limitea ez dagoena ez dago modurik jarraitu izateko. Ez batak, ez besteak, ezin dira jarraitu bihurtu.